Arratzaldeo lagunok, ez gara zaratu ez, hemen Euskadi Tropikalean jarraitzen dugu, zeiak eta 5 minutu direnean, eta zer da zarata hau musika zoragarria lagunok. Ez da eronor, Vendetta taldea da, zuzenean jotzen ari direnak, eta bombazo musikala izan euren hau dako kantu bat egin dute. Eurekana joko dugu, ea, talde nafarronek zer daukan eskaintzeko. Arratzaldeo lagunok, arratsaldeon zer modu zaudete ongi etorri, Esan du nik, nire ikustentzule maitatuei esan diet, bombazoa ekarri duzuela, uda honetan zer gertatu da zuen begietara begira abesti horrekin, arrakasta itzela edo? Pagabitza, bai. Ez geak ejatzen. Pozik. Entzun dugu gaztean egon dela, Jota Fuego, hainbat gaztek jarraitu dutela, hor ezagutu zaituztela, edo behintzete kantu horrekin maitemindu egin direla, eta, ez dakit kontzertuetan hori nabaritu duzuen. Bai, esan nabaritzen da, gero eta jende gehi etortzen dela kontzertutara, eta seinale da, igual disko desientea dela berez, eta, ez. Bai, azken finean notatu izan da, ez? Bigarren disko honekin, abesti honekin, Euskal Herrian gertatu izanakoa, berezia da guretzat, ez? Azken finean etxean sortutako zerbait da, eta kaleratzean jendeak horlako erantzuna ematea, berezia izan da guretzat noski, eta, bigarren disko honekin ere, estatu mailan ari garen... Puro infierno. Ematen ari garen pausu hori ere, ez, azpimarragarria da, eta horrekin pozik, ez? Azken finean, puro infierno aurrera doa, eta ez dago, ez, gelditzen duenik, eta pozik aurrera. Nazio artean aritzen zaretela esan duztu, edo, oihartzuna izan duztuela, bai, oihartzuna bigarren disko honekin estatu mailan ari gara, ez? Nola baitere, festivalik garrantzitsunetan ibili gara, eta ibiliko gara momentuz, eta kanpora ere, kanpoan ere ibili gara Alemania, Suizan, eta, asmoak badaude, itxarkoa kruzatzeko, eta ibili bintzat. Eta, ez dakitu da, buelta honetan, festak non nahi ditugu, kontzertuak non nahi, zuek ari zarete, uda baita Euskal Herrian jotzen? Baita, bai. Gelditu gabe. Non, esan, ikusentzule gaur radio egongo direlako. Asko jo dugu, baina, jarraian, ostegunen Lizarran, ostiralean Sodupen, gero Berastegin, Bilboko aste nagusian, konfidentzia da. Osea, esklusiba da. Konfirmatu berri dugu, Bilboko aste nagusian ere, kukutzaren alde egingo dugu movida bat, beharra dagoela eta bai, hori gelditu gabe, Euskal Herrian. Pizkat entzun dugu, oin hasieran, holan sorpresaz hasi gara zuen musikarekin. Eska musika dela esan genezake, ezagutzen ez zaituzten entzako? Bai, abesti hau ez da kasua. Inarri eskan dago inarrituta, bai. Eskarmento handeko musikariak zarete denak ere, batzuk beste talde batzuetatik esatozte, bigarren diskoa dela esan dugu hau, Puro Infierno, eta ez dakite begietara begira joko duzue orain, kontatu didate, hasieran esaten nuen arrakasta itzela izan duela abesti hone, gaztearen bitartez eta jente askok ezagutu duela, eta kontzertuetan egiten duzuela honelako bertsio desberdin bat edo jendeak parte hartu dezan, nola da hori? Bai, azken finean, normal jotzen hasi ginen abesti hau, ez? Diskoan dagoen bezala, eta gero eta gehiago abesten zuen jendeak, ez? Eta, orain ja diskoa atera eta abestia estrenatu genetik 3 hilabete pasa direla, 3-4 hilabete. Gero eta gehiago notatzen da jendeak abesten duela, eta jendeak nahi hori zuenez, managerraren idea izan zen hasieran, eta uzten diogu momentu batez jendeari abesten, da hori ere berezia da. Zuek pozik zaudete, egindako diskoarekin, izandako harrerarekin, asetuta zaudete? Bai, noski. Horrelako erantzunak beti ere ongi hartzen dira. Bai, ez? Gu pilo bat posten gara, arratsalderon gainera izan zineten, diskoa aurkezten, aspaldiko ezagunak zarete guretzako, eta posten gara, notizionekin etorri zaretelako bueltan, eta gure ikustentzuleak deseatzen daude zuen abestiren bat entzuteko, beraz, nahi duzuenean aurrera, eta sorte hon, uda honetan, nazio artean, leku guztietan, ikusiko gara. Nahi duzunean, mutilak. Venga, gero arte. Zaitez palkutik momentutxo bate, lekuan lagunen artean, begira ikuzuten oizuzen begitara, Zalpen ukatzi zortizki guzuta, esaiguzu hizkuntza hau ez dela geurea, faltsu bat izan dugula maite, gure arteko besarkada eta malkoak, kanpo sentitzen dituzun horrek, begitara begira, begitara begira, kanpo gaudela esaiguzu, begitara begira, begitara begira,
kanpo gaudela esaiguzu. Zure palkukitek entzuna zezaten, zurtu eta saidaztu belarrira. Zibizirik dela zalduzun ikusten, neurea eta neure lagunen herria. Zoritxarrez batakit kalderen kantu hau, entzungo duen azkena zeuzarela. Berzan mestuko dut kalean topatu, honako hau jukatuko dizudala. Begitara begira, begitara begira, kanpo gaudela esaiguzu. Begitara begira, begitara begira, kanpo gaudela esaiguzu. Legetatik urrun malkotatik gertu, esaitak lagun eskutik heldu eta begitara, herrian zutik jarraituko diakola. Begitara begira, begitara begira, kanpo gaudela esaiguzu. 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 Begitara begira. Txalo bero bat! Eskerrik asko Vendetta taldeari, talde Nafarroni, esan digute, bigarren diskoarekin oso pozik daudela, eta badakigu zuok ere oso pozik zaudetela euren musikarekin. Maitek esan digu, berari ere asko gustatzen zaiola abesti hau, begietara begira, irratian asko entzun duela, eta dantzagarria da. Euskadi Tropikal honetan fenomeno etorri zaigu. Zorte hone, Vendettako mutilei. Eskerrik asko etortzearren. Bueno lagunok, eta eskerrik asko etortzearren ere beste lankide bati esan behar diot, gure